Kaixo, zer moduz? Badakizu ze, atzo entzun nun heldu batzuei gaztei buruzko gauz txarrak esaten eta amari kontatu nizkion. Eta zer esan zizun? Amak bere iritzia eman zian eta esan zian gazteak bakarrik mugikorrarekin gaudela eta ez dugula zer egiten. Nire ustez hori ez da egia, lagunekin gelditzen geranean gauza gehiago egiten ditugu. Adibidez, hitz egin, jolastu eta holako gauzak. Pues bai, hori egia da, baina niri ere esan zian gizartea desagertu egingo zela, zeren beti lotan gaude eta ez dugu etxeko lanak edo zer gauza egiten. Ba, hori lo asko egitearena normala da zergatik. Nerabezaroan, gure erloju biologikoan aldatu egiten da eta gehiago lo egin behar dugu eta horregatik egiten dugu lo gehiago eta gure lorduak aldatu egiten dira, beranduago ematzen geralako. Gainera esaten dute gure munduan bakarrik gaudela eta ohean etxean da gaudela. Hori ez da egia. Beti ikusten digute ohean nola, baina da estresko larretatik tala bueltatzen garelako eta nekatua gaude. Gainera gauzak gero ere egiten ditugu, zergatik bera ikusten dutela baina produktiboak gara. Etxe osua zuretzako bazu prestatu.